Aintzineko saioan arroza kubatarrerara prestatzen hasi ginen, pixket luzatu zitzaigun afera eta gaurko saioan akabaila emango diogu plater honi. Bai. Eta bueno, segurazki honitzek errango duzute etxan, oi ez da hola egiten, ez dakize, bakize. Segura arrazoi izango duzutela, baina bueno. Ez da ikusten man hauzu erran, enak ikasteko gaudela. Vale, opatuko dugu hementxe. Olioakin. Tomatean dako, olio bastante. Tomate bastante da ere, así que... Arruinatuko dugu xaluakoak, pero bueno. Hortxe. Ez da ginen hemen minimoan igual gateko iten, ez? Nola da, konfitatzen. Pero... Bueno, bateko dugu, total. A ver, ez dutelako kontrolatzen zuokek, maten hau pixket, nik nola falta den. Bueno, bateko dugu batean, eta beste basten den. Hortxe. Pin. Vale, pues... Hau bola izan ta. Niken falta zaio rato bat. Xepa. Botako dugu piperra ja. Hor dagoela. Eta hasiko gara arrozakin. Esto voy a guardar con ahí. Barazkiak erosterako orduan gomendioren bat? Bai, gomendioak bai. Azkenean ni bikoteakin gaten naizelikan, ez dakit nizelako arrastik ismikis edo, beti irten hau nik erabakitzeko, nik aukeratzeko barazkiak. A ber, barazki hon bat denek usten dugu, ez? Baina, bueno, netako betikoa, ez? Logikoa, temporadako barazkiak beti hobe, ez? Azkenean zerbaitegatik da temporada. Eta gero, zerrango batzut, ez da gola ukitzia, ez? Azkenean, ez aplastatu, baina bai nire ustez begi hona ematen datzuna azkenean. Ez da gola gomendio ze piper bat hartu bertzia, ez? Azkenean, gainera gaur egun, denetatik, ez? Denian bezala, barazki txikiek direnak edo, animaliekin bezala baute zapore gehiago, seguraski, gero txikiago dire, behartuzu gehiago, eta ideik ez. Vale, hau orduan arrozan dako dugu. Arroza iteko, orain garbituko dugu erran bezala, pero ere ingo dugu baratxuriakin ere, bede bakarrik ez, baratxuri pixketekin. Hola, probesten dugu okek, hasi ere moztuko dugu eta utziko dugu hor lapikoan, olio pixkotekin, gero garbituko dugu arroza erran bezala, eta freituko dugu pixko bat hor, eta deus, botako diogu gura. Erten dute, ez gelditzeko pelmazau edo, egun behar dela urbeirua edo, hasi behar dela irakiten segidan. Igual lagunduko du, baina, gurotzakin ere ongi entratzen. Nire ustez, medida horrekin ez, eta gero importantia dena ere da lapikoaren tamaina, ez ze kapa duen, nire mauzu lapiko txiki batean, eta gehitzen da kriston kapa arroza, normalean gehituko da mazakote. Hoi mundu guziai. Orduan gelditu behar da kapa bat, más o menos, suelto gelditzeko ez sobera lodie.
A ver. Vale, nengo gara horrekin. Hola, pues ya dugu dena martxan, kasi. Hain espetu barko dugu barazkiak ongi errandugu lehen bezala karamelizatzia. Zeizen metaliz erranduten. Eta... listo. Berbada aipatu eta eskertu beharko genuke hoxe, ez? Non montatu dugun set hau Oronozen gaude, San Martin kulturgunean, eta bertan dagoen elkarteak lokala utzi dakula, eta hoxe, ez? Hemen ibiliko zarela 32 errezeta hauek sukaldatzen. Bai, Oronozko gaztiak jarras majoak. Eta eskertzen da, bai, lokala guztia ederra. Guk izan ginen lokal hau. Genituen 16 urte edo. Izan ginen urte pare bat. Eta utzi ginen, eta gero hartu zuten uste dut, orain daudenak. Eta hobetu dute kriston pila hartateko. Ez dakit erabiltzen duten hau nitz edo, baina seguraski bai. Eta eskertzen da nitz. Guri ederki heldu zaigu. Bai, errateko bai. Vale. Itzali, eta duguna da, baratxuri hau. Txibota, olioa pixkatekin ere, joder, olioa. Hortxe. Vale, pues... Bueno, pues gusten dugun bezala, hau ja aldatu da, Gusten dute, gaten gara fondua raskatzen, aldiro, espastia sobera, eta hasi da, niken falta zaio, pero hasi da pixko bat, bertze dizdira bat izaten, bertze brillo bat. Nik orain, ingo niona da, izorratzeko, bajatuko nioke sua, pues claro, azkenean katxarroke da bakotxa ere desberdina, zazpira, eta, nola ja, zai orain bertze falta honei, pues hasiko gara arroza egiten. Vale, pues erran bezala, badugu arroza medida ja hartua, ez? Gero iteko bikoitza urana. Orduan, hartzen dugu bol bat eta isurtzen dugu. Eta orain, iturrian, pues soizen garbituko dugu, guzko duzu, urotzakin ere, kubritzia ez, eta deusele pixko bat nahasi. Uste duzen bezala ura, orduan, soldatuko diogu ura, hola, nahiko garbia atrarte. Eta ez du mate, baina honekin ja arroza unpetzen da eta ja medida aldatzen dira. Eta importante medida hasieran hartzea. Azkenean hau, ez dakit seguro ere zikinkeria den, o almidona edo, baina nire uste zikinkeritik ere badula. Orduan, alik eta kentzen badiogu alik eta gehien, hobe. Eta hirugarren, nire uste zirukin nahiko. Zikinkeri bizkatere jamar da, zela. Uso horre egituko mondontan. Venga, más o menos. Niken, bertze bat igual ere. Venga, ingo digu bertze bat.
Ja, nahiko isuri dago ura. No, isuri, transparente. Listo, garbitu arroza. Vale, badugu arroza. Emango diogu arrozan lapikoai kaina pixko bat, baratxuria gateko iten. Eta hoxen, baratxurian puntuaren guzko dugu. Nire pasten naiz pixket, baina bueno, kontua da xuriontatik horitzia, ez? Galditzea pixkatola tostadito eta horitzia. Neri, amaztaio bueltak emate, baina bueno, bajatu diogu zua, zana baitzen da, baina hor fondoko hoi ez da herria, hor dago sabore guztia. Orduan, hoixen, hanbar da, ongi raskatzen, aziteko kostra. Ja, bueno, nire ustez ja, badu bertze kolore bat. Zenan hau izatean lan eren guztia, ez? Pues, nire ustez bertze ordu bat egoten alda. Baina, bueno, guk ez dugu hain bertze izango. Ere, denbora balio dula. Izango dugu 10 minuto eta isuriko dugu gure tomatia, egostia, botako dugu baratxuria, trituratu eta gatza eta azukre pixkat bota. Ordurako jazanen dugu arroza justo ine, eta inen dugu arrontze bat. Hoixen, pues errandut ez dutela karri molde bat arroza patzeko pixkatxikun, así que probatuko dugu baso batekin, haber zer moduz atratzen da. Genean, sukaldatzea da improvisatzea ere. Hoi gustatzen zait. Vale, eta baratxuria, egia da, azken sukaldeak uste dut da denbora, ez? Iteko niri gustatzen zaiten bezala gauzak. Baldin bada denborik egiten da budogo, pero olioa aromatizatzeko, hau bezala gaten dela hor, ordu bat ere batian mantxo. Da hoi, hotzetik berora gatia mantxo eta orduan olioak hartzen du sabore gehiago. Pues venga, amar diogu oneri tomateari goratu behar dugu a tope. Ja tomatea isurtzeko. Hau gaten den biztartean. Honek ez du bat ere txitxaik, Pues hoi, hola karamelizatua barazkiak edo egosita, sin más, netako saborian aldatzen da kristonpila. Eta, narrangoz, eta inbertzelan tomate bat iteko, pues bai, netako merezi. Orduan hemen, botatzen dugu orain arroza pixko bat tostatzeko. Horatzen diogu pixko bat amerikaina, erran dugun bezala gero. Alik eta beruen egotia lapikoa eta arroza eta ura ere botako diogu berua. Hasteko irakiten lehen bailen. Vale. Hemen hartuko dugu uraren medida. Direla erran dugun bezala bikoitza. Bikoitza eta pixket. Listo. Perfecto dago. Baratxuria hortxe. Eta hau, azken beroaldia emango diogu. Enraskada eta ja tomatia barna. Ongi zaintzen du. Askaltu behar da beldurri gabe. Litzeko kostreikino. Hortxe. Vale, goitiko baratxuri ere emango diogu kaina gehioia. Horitzeko, hartzeko puntu horioi nahi duguna. Eta bueno, arroza ja dago pixka tostatua, nahi ginuena. Ja dago berua ere. Orduan, botako diogu ginun medida. Hortxe. Dute arroza ez dela mugitu, baina hasieran pixko bat bai, hola hartzeko. Eta azten delikan irakiten botako diogu gatza. Zango dugu, hoixen, 7 minuto da tope eta gero bajatuko diogu zua. Eta tomatia barna.
Hala. Vale, pues erran bezala hau utzi behar dugu egosten. Eta botako diogu baratxuria. Edan nagusi batek gerten ziten, hasi nintzenian lanean sukaldari, justo lehenbizko jabetian. Ni sukaldatzen nintzenetik behar ginula 2 baratze segitzeko sukaldatzen sukalde hortan. Gusta nintzai barazkiak erabiltzea. Vale, pues hau ja kasi dago irakiten, erran dugun bezala. Abudo, ez gelditzeko orapel mazatua. Hau erazten den pixko bat fresitzen, horretuko diogu. Hango gara kontrolatzen zu hauek. Niken. Bueno, erran bezala ja dugu arroza irakiten, botako diogu gatza. Horrein irakiten dagoela, hortxe. Pastu gabe, beti pasten naizela. Eta benpin bajatuko diogu 8 bedatzitik. Dago igual sobera. Eta baratxuria ja hasi behar da ja entxisporroteatzen, hau dago ja kasi egosi, kasi ja irakiten ere. Así que jatu behar dugu 7. Bueno, listo dugu, ja baratxuria dugu nahi ginun puntu hori horretan, erran duguna. Orduan, hau ere ja dago irakiten. Ingo diogu gehitu. Hortxe. Eta batidora. Nahi bauze finago, positean alduze kolatu edo, pero bueno, ez tomatia behar du pixka bat hola. Vale, a ver, hemen txepatituko dugu. Iepa! Vale, batidora. Eta gusten zen olio guztioi, azkenean batitzen, baten da integratzen ere salsan, maten dio textura eta kolorea ere. Batitua. Eta erran dugun bezala pixkot gehiago egostera, botatzeko gatza eta azukre puntua. Hon arrozari bajatuko diogu pixko bat. Baina, bueno, elegante dago gelditzen. Bueno, ez du itxura txarra. Ni arriesgatzen naiz beti, eta ite dut hasieran
pues hola, más o menos haunitzetan pasten naizela, pero... Hala, gero, probatuko dugu azken puntua, eta azukrea, pues ere... 3 kutsarada. Venga, lau, hala. Esateko orain, salpikatu behar dago dena, así que berotasun honekin ere ustez ja distribuituko dela ongi bai gatza bai azukrea. Orduan, gero emango diogu azken buelta eta probatuko dugu azken puntu emateko behar baldin badu. Vale, orain behar dugu sartai txikia. Bueno, siteko gura roltzia. Nik egiten dut arroltzia, pues hoi, girasolekin. Haien dia erabiltzen dula aceite de oliva virgen, ez extra. 0,4 edo presitzeko bai patatak, bai arroltzea, pero nire ustez arroltzea ona izan da, pues alik eta sabore gutxien ematen badiogu, pues hobe. Kanpotik erran nahi dut, eta oliba hau, nire ustez da sabore gutxien ematen duena. Baina, bueno, ohituta gaudenera. Vale, pues hau, a ver, listo dago. Orduan arroza ere. Perfecto, saltzen dugu. Ja, gelditzen den gutxi hori apuratuko da. Eta, ez segitzeko egiten, orain minuto batean inguruna da nahasi arroza. Bertzera gelditzen da kapa bat goitien eta behitikoa segitzen da egosten eta gelditzen da mazakote puntu hori. Hemen ja badugu tomatea, behar dugun errezeta guztiko, nik uste. Eta, gusko duzen bezala, bastante erabiltzen dut. Baina, bueno, ezin duzulako probatu, baina arrasona dago. Eta nire ustez auspotzen ditula bastante errezeta unitz. Orduan, hartuko dugu arroltze bat. Eta enplatatuko dugu, a ber. Ja, listo, erran dugun bezala nahasiko dugu. Bueno, uste duzen bezala, mazakot ez dago. Pixko bat utzi ozten, eta torzaigu elegante. Vale. A ber, nora galditu den hau. Vale. Azido ez du, haunitz, azukera zongi, baina gatza pixkoa gehiago. Artxe, a ber. Ahí va. Vale, pues ingo dugu gure esperimentu arrozakin aber hemen molde hona dugun. Platera hau. A ver. Me cago en la leche. Iepa. Bai. A ber, ez den erortzen. Zan zaion berotzea, baina bueno. Eta gita roltzea ere egiteko badire mila teknika. Puntillakin edo erretzea punta bat. Ni ez baldin badu babillai konformatzen naiz. Jartzen diogu orain.
Gatza pixko bat. Hortxe, gatz gehiago ni botako nion, pero ni nahizelako arrasgazia, así que hola ongi. Utziko dugu. Zai sobera ongi noren platatzen denago. Ez zuten gustatzen nire sobera ukitzea gauzak. Dugu hemen tomate bisket. Eta arroltzia. Bai, hemen batuko diogula. Eta bueno, pues arroz a la cubana. Simple, tardatu dugula bastante ordu. Ba, hoixen. Espero gustatzea. Nola iten den tomatea eta arroza eta hoi, eta hurrengo arte.